hasiera guztia dira egokitzeko eta zailak, baina egia da, nire aurreko lanetik onegitxin nintzanean oso langilo aurkitu nuela hemen, bai bertako langileen aldetik eta baita ere herritarren aldetik, laguntza handia, lanerako prestasun handia, eta horrek erraztu du nabarmen nire egokitzapena. Topatu dute hautetsi taldearen aldetik ere oso jarrera egokia, eta momentu honetan nire kezka nagusia da, ia zen gai izango naizen, jaso den babes horri guztiari behar da bezala erantzuten. Egia da, usure gugalan esate baterako topatu dela lan talde giro osona eta kalidade handikoa. Orduan, nik uste usubide gudala duen aktibo nagusienetako bat hori da zuzen ere, giza kapital hori ez. Giza kapital gaina berezko hori, ze usubide gudalak azetik kontratatu baino gehiago egiten du bertako langileekin, eta horrek ematen diola berezitasun nabarmen bat, eta inguruko herrietan asko estimatzen dena, zuzen ere herri askok eredutzat hartzen dute usurbil duen aukera horretatik. Kudeaketa horrean baita egun bete dituzue, alde honak, alde txarrak, balantze positibo izan da, ze balorazio egin dezakezu? Nik uste hor bat balantze positiboa dela. Alde honei begiratuta esan behar da gure lan hasta lautxetik abiatu. Eta aurreko legealdietan egin den lana hor dagoela. Horrek oinarri sendo bat markatu du, norabide garbi bat, herri proiektu bat dago diseinatuta nolabait esateko orain baino lehen ere. Eta horregatik guretzat, hasi berriontzat, ez da lan hain zaila, lehendik abiatutako bide horri eustea. Gainera esan dut, langileen aldetik ere babes handia jaso dudala, langile eta teknikarien aldetik, eta horrek ere erraztu du. Beraz hori jarriko nuke alderdi positibo edo honen artean. Txarrari begiratuta, egia da, udal batek badituela funtzionatzeko moduak, protokoloak, eta horri batzutan nolabait gestio aldetik eta astuna gertatzen dira eta gertotasunak hartzen du. Eta beraz, zailtasun hori ere topatu dut, edo egokitzapen behar hori topatu dut. Beste aldetik, esan behar da, udal baten kudeaketan badirela hainbat faktore zure esku ez daudenak, eta horrek ere zailtzen du zuk egingo zenukena. Oroar esan daiteke, udalak badituela aukera asko lan egiteko, herriaren beharra erantzuteko, baina aldi berean ere muga asko ditu. Bai muga politikoak, muga ekonomikoak, muga etikoak ere, kudeak eta mugak, eta horrek ekartzen du herritarren eskaerei nahiko zenuken bezala ez erantzutea. Eta niri bereziki gogorra egiten zait, hori ez ikustea, alduzun borondaterik onena jarrita ere, etzera lagai zenbait eskaerari berban bezala erantzuteko. Orduan, nik uste alde txarrean hori dagoela, ez horre sortzen du frustrazio puntu hori, ezin dezula behar bezala erantzun. Eta bereziki gogorra egiten da, zenbait kasutan arautegien eta abarren segimendua eginez, aplikatuz, zigor espedienteak, edo